Gaur gatzeko, lagun berezi bat aurkeztuko dizuegu. Pili Arbelaitz da bera, kastinean, uste inor baino lasaiago etorri zala? Oso lasai, gu baino lasaiago zeon. Eta gaina, azaldu zian nik baino memoria hobea daukala, Pili gogoratzen zan, nik oindela urte pilo bat indako monologo batean bea ikusle hontzan, eta tartean, monologoan, jende heldua bazegoen, baina aurrak ere bazebiltzan. Eta halako batean, esan omenun, herri hontan kondoiek ez tezu ebiltzen, eta hortaz gogoratzen zan. Kondoiak ez dakit, baina etxean joan zaitezte erazten, oin lortuko zuen zarregan. Mendago, Pili Arbelaitz, Mitxelena! Kaixo. Kaixo, Gabon. Gabon. Nik kontatuko zatxuten delantegian, ez dela egun gutxi ze pasatzen zugun. Delantegian bi gaixo jarri zian. Eta intzieten pezerria eta mantzuten bide positibo. Claro, ordu nik ere konfinatu inbernula. Aislatua, gela batin, claro. Eta nik orduan, hortako esan zin ere lagunekin izin nula ez jan, ez ikusi, ez ikuitu, ezer, izin nula ezer. Nik orduan zan jo meikori, nola ba? Meikok esan zian, bai, amarra amagosteguneko kontua da, eta zure adinen ez da inzaila. Onda? Karo, amarra amagostegun ze zuri gabe azkenin, luixe. Eta geho esan zien meikok, nahi bazute potxele zute sesu izan, baina izan berdu kanpun. Jardinin, balkoian, terrazan, kanpun. Zerbait bazen. Bale, guk erabaki genuen jardinateko ginela. Gau giro bat aterazun, benetako gaua, eguaizia, ilargi betia, izar, benetako gau giro, eta gu jardinate ginen. Eta geho, bukatutakun, oso ondo moldatu ginen, horiek gila da. Oso ondo. Eta bukatutakun, gaua kontemplatzen gelditu ginen. Eta ala ginela, alako batin, bizilauna sumatzen txugu. Ara! Eta Mariek esaten jo bere gizonari. Antonio, amodi join beharko dugu. Badakizu, prostatako min bizilukitzeko aukera gutxi jotxuzula, sesurramanak maiz izan ta. Anda, haikegu bezala, xe? Eta hasi ginen, soño batzuk aitzen eta antzi batzuk ebai. Hasi zen, Eta Marie berriz izketan. Antonio, kentzizu antijuk miniten azuta. Eta Antoniok antijuk endugu zizun. Porque ja ez genuen keji sumatzen eta soño batzuk bai. Eta handi puska eta berriz Maria. Antonio, jaztizu antijuk belar guztia jangu zuta. Galdetu bat zuten nahi lehen ostikan. Nik emango nioten. Antijuk entzeko alkua. Egila zen, nisezu kontuan asko dakit. Oso adituena. Pentsatu, nire lagunak esaten hautela doktora amor. Eta Korona Sutra, nun daude? Korona Sutra, nik asmatua da, Nik. Eta asko edakitelako, eta esperientzia hundila dakatelako. Bestela behitu nire larrua zalai. Ze fin eta ze gazte mantentzen atzen. Amodi joan maizitzen bada, 7 urte gaztetzen ga, Zazpi urte. Zueken nahi batzu zute aurkoa Korona Sutra ingurun, metro terdiko distantziko posturak eta holakuk. Idatzi nahi, guzta hundilekin emango zatxuteta aurkoak. Eta nire emaila apuntatu ondo. Presaltzozta ja denak. Bai. Venga. Doktora Amor. 6 behatzi. Abildua gmail.com. Aio!